Gaur azpimarratu nahi genuke, gaur badela nazioarteko egun bat, transexualitatearen ikusgarritasunaren nazioarteko eguna dela, eta ez genuke nahi, ikusgarritasunik galdu eta ezkutuan gelditzerik. Bea Seber, naizeneko kidea, egunon? Egunon. Egun garrantzitsua zuentzat, pentsatzen dut egun guztia dela garrantzitsuak ez, baina behintzat gaurko eguna berezia izango da, ez? Hala nazioartean izendatua dagoelako. Bai, etxean gaude, baina ez eskutuan. Etxean egon ere ikusgarri egin ditugu gure seme alabak eta pertsona transexual guztiak, eta gaurko egunean bereziki gogoratu sufritzen ari direnak, gurekin ez daudenak, eta gauza bitxiak hausnartzen ere orain itxita gaudela, eta ze hildotik egin beharko dugun lan markatzen digu, alde batetik behira ze gertatu den. Dira aur batzuk oso pozik daudenak, konfinamenduan, bullyinga edo jazarpena jasotzen zutelako eskolan, eta honek pixka bat askatu egin ditu presio horretatik, eta horrek hausnarketarako moten digu. Eta beste alde batetik kontrara, kalean esparru segurua zeukatenek, eta gurasoen onarpena agianez, orain etxean egon beharra daukate, onartzen ez dituzten gurasoiekin, eta hainbat nerabek agertu digute ze sufrimendua pairatzen ari diren egunotan halako esparru itxi batean egoteagatik. Orduan, horrek emoten dugu lan egiteko hildo bat markatzen dugu eta jarraitzeko gogoz. Paradoxa itzela da. Bereziki ez daudelako batzuk ondo, etxean onarpena ez daukaten horiek kezkare sortzen dutelako. Zuek zuen elkartetik nolabaitera haiei laguntzeko bideri badaukazu ezin zarete joan eurengana, eurak ezin dira zuengana etorri ere, telefono dei bat, bideokonferentzia bat, nola ari zarete hori kudeatzen? Bai, elkarteko telefonoa martxan dago. Web horrian ikusi aldana, naizen.eus web horrian daukagun telefonoa martxan dago, eta orain horrela kudeatzen ari gara, telefono bidez, bai horrelako egoerak partekatzen, besterik gabe hitz egin nahi dutenentzat, baina zalantza zehatzak dituztenentzat ere, adibidez orain kudeatu behar izan dugu, zelan emoten den, bai Transbiden, Nafarroan, bai Gurutzetako genero unitatean, atentzioa edo arreta zelan ari den emoten, eure telefonoz egiten dute arreta hori, hau da, itxorduak mantendu izan dira, baina telefono bidez ari dira lanean, medikazioak automatikoki berritu egin dira, eta gero osasun zentruetan emoten diren pintzazoak, bai blokeatzailea, bai testosterona, hori bai mantentzen ari dela. Momentutxu bada, ara joan, hartu eta etxera, eta hori mantentzen ari dira. Lehen orduan dagoen emakume batekin hitz egin dugu, Julian Solarekin, beraz zuen kasuan ere lehentasunezko tratamendua direnez, arreta hori jasotzen ari zarete Osakidetzan berdin. Bea, itxialdian egonik, ikusgarritasunari buruz hitz egin dugu, ez? Ikusten gaituzuela ikusi nahi dugu, hori da zuen goiburua oraingo honetan eta egun honetarako, hemen gaude komunikabideak, ez? Ikusgarritasun hori emateko, baina normalan ikusgarritasun hori lortzen da, eskolan bertan, kirol ekintzetan, kalean ekitaldiak eginez, zerbait prestatu duzu ikusgarritasun hori areagotzeko halako egun batean? Begira, etxean gaudenez, askorik ezin genuen egin zuk esan bezala, normalean antolatzen diren kanpoko ekintzak bertan bera geratu direnez, zera antolatu dugu familien artean eta transexualitatearen inguruan ari diren estatuko elkarte guztien artean, bakoitzak bere transbandera edo balkoian edo lehioan jartzea. Haur txikiek egin dituzte eskulanen bidez, horri eta margostuz, ere, hor gauza politak ere atera dira, eta gero zuk esan bezala esaldi hori erabilita, Ekaitz Goikoetxea bertsolariak berriz ere izena oparitu zigun, eta oraingoan aurtengo kanpainaren esaldia oparitu digu, hori erabilita karteltxo bat egin dugu, eta baita bideo labur bat, gure aurrak agertzen dira, eta gazteak ere, eta nolabait mahai gainean jarriz, lehen ikusgarri esena, hau da, aurre eta gazteen transexualitatea ikusgarri egin dugula, eta aurre eta gazte hauek behar duten eta nahi duten gauza bakarra da ikustea. Nortzuk diren, hor daudela ikustea eta nortzuk diren ikustea, ez? Eta gizarteak ikusten baditu,
biderdia egina daukagu. Bea Seber, eskerrik asko, halako egun baten ere gure kaso egiteagatik, eta zuk utzitako mezu hauekin geldituko gara. Ikusgarri egitea, ikusgarri izatearen garrantzia azpimarratu dugulako. Beste bat arte, ondo ibili. Zuei eskerrik asko. Gero arte, beraz.